Kaixo lagunok! Kaixo! Ongi etorri dantzatekara! Zuekin guztiokin abesti honen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetako protagonista ikusi nuenean izeneko abestia dugu. Eta bertan, Alaiak eta Igorrek parte hartzen dute. Abesti hau bertso eskoletan abesten dute. Eta horregatik aukeratu genuen abesti hau kuk, bertso bat egiteko. Lehenengo pausua! Ikusi nuenean... Zer ikusi zenuen? Zure hilatza. Eta zer iruditu zitzaizun? Sorginaren erratza. Ikusi nuenean zure hilatza, iruditu zitzaidan maitea sorginen erratza. Bigarren pausoa ikusi nuenean... Zer ikusi zenuen? Zure sudurra. Eta zer iruditu zitzaizun? Lukainka muturra. Ikusi nuenean, nik zure sudurra, iruditu zitzaidan maitia lukainka muturra. Horrengo pausua, ikusi nuenean... Zer ikusi zenuen bada? Zure bekokia. Eta zer iruditu zitzaizun? Zartagi ipurdia. Ikusi nuenean zure bekokia, iruditu zitzaidan maitia zartagi ipurdia. Ikusi nuenean... Zer ikusi zenuen? Zure belarria. Eta zer iruditu zitzaizun? Azaren horria. Ikusi nuenean, zure belarria, iruditu zitzaidan maitia zaren horria. Azken pausua, besoa gora eta... Eskuin, esker, eskuin, esker. Vuelta eta vuelta, vuelta eta vuelta. Eta bukatzeko horrela. Ai, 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 ziri, ziri, txan, txan. Guk ongi pasatzeko jarriko zaituztegu dantzan. Ai, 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 txantxo, ziri, ziri. Guk ongi pasatzeko egingo dugu hainbat irri. Eskerrik asko! Aupa, izan zoriontsu! Eta gora, euskara! Iepa! Irri, guk ongi pasatzeko Pasatzeko egin